Dugunera Kortajarena, EH Bilduren bozeramaile Eusko Legebiltzarretik da, Eusko Jaurlaritzaren bi alderdien aldeko botoekin, etxebizitzaren lege hori aurrera atera dela, oposizioaren aldetik, alderdi guztiek gogor kritikatu duzu, bakoitzak bere aldetik, kasu batzuetan esku hartzea murrizten duelako, beste batzuen ustez, eredu interbentzionista egia delako. Biharamunean zein da sentsazioa? Eusko Legebiltzarrean gidoia betetzea erresa da, ze aurrean gehiengo absoluto da badugu, eta gaina dugu gehiengo hori erabiltzen duen gobernu bat, beraz. Nobedadea izango litzake, notizia izango litzake, gidoian aldaketa bat egin eta bizi dugun larrialdi habitazionala kontuan eukita eta ikusita herritarren kezka nagusi dela bizi dugun larrialdia, baldintzatzen ari dela. Hainbat belaunaldiren etorkizuna, baino haratago, lehengo astean Foesa Caritaseko Foesa Fundazioak egindako txostenaren aurkezpenean egon nintzen da, han esan zen etxebizitzaren prezioa dela momentu honetan, erkidego honetan zabaltzen ari den desberdintasunaren epizentroa, hori kontuan izanik uste dut atzo azken aldian bezala aukera bat galdu zela etxebizitza larrialdi honi benetako erantzun bat emateko aukera galdu zen, ez? Aukera galdu zen, benetan orain arte burutu diran politika inmobiliario horiek eta politika nolabait merkantilista horiek albo batera utzi, eta benetako etxebizitza politika publikoak egiten hasteko, ez? Eta gidoia betez, atzo aprobatu zan lege bat, erantzuten diena, ez larrialdiari, ez herritarrek etxebizitzaren inguruan dituzten kezkei eta berrei, baizik eta interes inmobiliario horiei. Finean lege honen funtsa edo argumento nagusia delako promotoreek ez dutela nahikoa irabazten, eta horregatik ez dituztela etxebizitzak sustatzen, naiz eta ez egun demostratu zenbat irabazten ari diren orain, eta zenbat den arrazoizkoa irabaztea. Eta uste dut hori dela sakoneko arazo bat, ze aditu guztiak diote hemen espekulazioa izan dudala nagusi, eta hori dela batez ere bizi ditugun etxebizitzaren bueltan ditugun arazoen epizentroetako bat, eta hor herritarren beharrei erantzun baino, jesten da etxebizitza babestuen estandarra, eta nolabait interes inmobiliario horiei ematen zaie bidea, eta gainontzeko beste neurri batzuk ere badira, legea justifikatu bat nolabait esanez lurzoru estrategiko hori zabaldu egingo dela, ez du zabaltzen lege honek egiten duena da udalena zen lurre zati estrategiko bat Jaurlaritzaren esku uztea, baino ez da hori aldatzen, eta gainera tramiteak azkartzeko bide bezala erabiltzen duena da desregulazioa, ez? Finean guk hemen ikusten duguna da Jaurlaritzak erakutsi duena lege honekin dela improvisazio asko. Legea bera, pentsa etortzen da, aurkezten dute taldeek, ekidin ahal izateko gobernuak aurkeztutako lege batek ekarri behar ditun txostenak. Ez da hori uste oso garrantzitsua dela eta oso larria dela, zer lege batek eta horrelako lege batek izan behar dituen oinarriak dira gutxienez bermeak eskintzearena, eta hori ez du lege honek. Eta improvisazio handiz eginiko lege bada, pentsa ez, azkeneko xedapenetan egiten da referentzia 145. artikuluari, legeak 7 artikulu baino ez dituenean, ez? Anekdota txiki bada, baina erakusten du nolabait gai hauetan gobernuak duen gaitasun eza, eta nolabait gai hauetan ere duen sinesgarritasun falta, ez? Egiten du gauza bat eta esaten du bestea. Eta gainera negoziatzeko ere borondaterik ez du erakutsi. Kurso hasi genuen, eta ni hemen izan nintzen kurso politikoaren hasieran, eta esate genuen guk etxebizitzaren arloan oso aukera gutxi ikuste genitula akordiorako. Gobernuak esan zigun, ez jetxi, ez, akordio aukeretatik lehenengoan egin saiakera aurkeztu zuen proposamenak, egin dugu, eta azkeneko hilabetetan aurkeztu ditugu 100 proposamen etxebizitzaren arloan, eta gobernuak onartu dizkigu 0 proposamen. Beraz, uste lege honen bueltan ikusi dela, negoziazioko borondaterik ez duela gobernuarek, sinesgarritasun gutxi duela eta gaitasun falta handia duela olako tamaina honetako arazo bati erantzuteko.
Etxebizitzaren kasuan, aipatu duzu, oposizioak aurkeztutako zuzenketa partzial guztiak baztertu zituela Jaurlaritzak. Kezatuta zaudete, Euskadiko aurrekontuen kasuan gauza bera gertatuko ote den eta zuen ekarpenak baztertuko ditu? Bueno, segura asko hor gidoia ere beteko da eta ez da gure ekarpenik jasoko. Bueno, egia esan aurrekontuen inguruan negoziaketa realik ere ez da izan. Nik urte batzuk badamazkite legebiltzarrean, urte mordoxkatan tokatu zait aurrekontuen bueltako prozesu honetan aritzea, eta bizi izan du ditut negoziaketak. Negoziaketa horietako batzuk amaitu dira akordio batean, orain gogoratzen ari ginean sartu baino leheno, 2021 batean lortu genuela akordio bat, 2022ko aurrekontuetarako, izan du dira negoziaketak akordiorik izan ez dutera, baina kasu honetan ez da egon. Kasu honetan, gobernuak hasieratik azaldu zuen berak bazuela gidoi bat, baduela bere bide horria, eta bide horretatik mugitzeko inolako asmorik ez duela, irmoa dela hori, eta horrera gerturatu nahi duenak nolabait, ulertuta, argazki horretan ateratzea onuragarri izan daitekela, gerturatu dadila, baina aurrekontuetan inolako aldaketarik planteatu gabe. Hori aurtengo gauza izan da? Bai. Aurtengo gauza, edo Pradalesen gobernoren gauza dela ikusten duzu? Hori aurrekontuei dagokionean oso argia izan da, guk egin genuen planteamendu bat, aurrekontuen inguruan etxe bizitza larrialdiari erantzun bat ematen hasteko funts bat sortzeko, etxe bizitza babestua sortzeko funts bat sortzeko. Bueno, batez ere, bide batez esango dut funts hori hasiera batean Aitor Estebanek kalifikatu zuen okurrentzi bezala, eta gero oraina 3 aste Pradalesek berak legebiltzarrean idea horren gurasotasuna edo aitatasuna reibindikatzen zuen, holako gauzak ere pasatzen dira politikan, baina horren planteamendu horren aurrean egin zaiguna da kontraoferta bat edo proposamen bat, nun ez den aurrekontua inondik inora modifikatzen, ez da inolako planteamendu aurrekontuak ez dira gora aldatzen edo partidari gehitzen, eta gainera planteatzen zaiguna zen, akordio horren baitan, guk onartu egin behar genuela eta gure egin behar genuela justu atzo errefuxiatutako lege hori, eta onartu egin behar genuela lege bat, gure 57 emendakinei ezezko eman zaienez. Eta hau gertatu da, oraingo aurrekontuetan, ez da borondaterik egon negoziaketarako, eta uste ez dela borondaterik egon ere, sensazio duelako ez etzaiola tamaina hartzen etxe bizitzaren bueltan dugun arazoari, baina batez ere baita ere, bi gobernukideen artean gai honetan ere alde handiak eta diferentzia handiak daudelako, baina esango nuke egiteko modu hau, nahiko estensiblea dela beste arlo batzutara, eta gure sensazioa da, eta hori azken aldian ere esan dugu, badagola nolabaiteko erabaki politiko bat gurekin, inolako adostasunetara ziristeko, izan dira aurrekontuak, izan dira etxe bizitza politiken inguruko emendakin horiek, baina aurretik ere egin genuen adibidez ekonomiaren bueltako eta berastasuna sortzeko monografiko bat, 25 proposamen aurkeztu genituenan, eta nire etzan inolako gure proposamenik onartu ez. Eta pentsatzen dut, zeguk adibidez etxe bizitzaren lege hau ikusi dugunean, aztertu ditugu artikuluak eta baten batean abstentziora joa dugu. Eta pentsatzen dut hori horrela izan da ere, hainbeste proposamenetatik, 100 proposamenetatik, baten bat, izango dela egokia. Orduan, uste dut badagola modus operandi bat nolabait Euskal Herria Bildurekin inolako akordiorik ez erdiesteko, eta gainera nahiko agerikoa dena azkenaldi honetan legebiltzarrean eta legebiltzarretik kanpo ere bai. Legebiltzarretik kanpo aipatu duzula, Arabako Aldundiaren aurrekontuak ere negoziatzen ari dira, zentzu horretan Elkarrekin Podemosek bere osoko zuzenketa erretiratu du azken orduetan elak adinekoen egoitzaren gaineko akordio hori lortu ostean, bertan ere baztertzen duzu, H. Bildurekin akordioa iristea, eta Gipuzkoan bezalaxe Elkarrekin Podemos izatea bidea. Bueno, lehenengo esatea, residentzien inguruan lortutako akordio hori importantea dela, 6 urtetako borrokaren ondoren iritsi den akordio badala, eta gainera guk hor implikazio berezia izan dugula, elak berak ateratako komunikatuan eskertzen zuen hori, eta lehenengo urteko aurrekontuen partidan guk 6 milioi bideratu genituen akordio hau posible egitera, eta
aipatu nahiko nuke baita ere bide horretatik zenbat kostatzen dan feminizatuak eta batez ere zaintzaren arloko borroka horietan aurrerapenak eta akordioak lortzea, ez? Baina zentzu horretan bai ikusten duguna da akordio hori lortuta ere zaintzan arloan badugula arazo potolo bat, oso prekarizatua den sektore bada, da sektore bat oso privatizatua, eta, bueno, egia esan, sare guztia, zaintzen sare guztia privatizazioen gainean eraikitako sare bada, eta horrek implikazio handiak ditu eskaintzen ditugun bai zaintzetan eta bai horren bueltan ematen diren lanbaldintzetan. Eta hori ez du aldatzen. Akordio honek lan baldintzak aldatzen ditu, baino finean, eta helak ere horrela esaten zuen, badugu arazo bat zaintza sistema publiko komunitarioaren erainkuntzan, bueno, esango nuke ez direlako askatu beharreko korapiloak askatzen. Eta uste dut, bueno, Podemosek aldu beharko du zergatik botatzen duen atzera bere osoko zuzenketa, eta Podemosek ere azaldu beharko du zergatik adostu dituen aurrekontuak Gipuzkoan. Nik lehengoan entzun nuen Podemoseko ordezkariaren hitzartzea Gipuzkoako Foru Aldundian, eta nahiko kuriosoa iruditu zitzaiten, ez? Ze gogoratzen du nola legealdia hasi zanean, berak esaten zuen Podemos ez zegoela instituzioetan gobernuak sostengatzeko, eta EAJ eta PSE osatzen duten binomio horretako gobernuak sostengatzeko, baino berakan, bere ekintzekin azken aldian ikusten duguna da, agian burua ateratzeko ez dakit zergatik den, baina akordio nahiko merkeekin gobernu horiek sostengatzen ari dela, baina edozein kasutan azalpenak berak eman beharko ditu. Baina kezkagarria da ezkerreko perspektibatik, ezkerreko posizio horiek galtzea, bestelako interes partidistei erantzun ahal izateko. Aurrera egin behar dugu, gai asko ditugulako mahai gainean, galdetu nahi ez duen Kortajarena andrea, atzo bertan ezagutu genuen albistari buruz, 50 urteren ostean, Espainiako gobernuak errekonozimendua egin diela Txiki eta Otaegiri, familia pozik azaldu da, nahiz eta aitortu duten berandu iritsi dela aitortza hori, albiste honekin zirkulu bat isten dela ikusten duzu. Bueno, nik uste dut oso albiste importantea dela, gaur onerako bidean entzuten dituen Txiki eta Otaegiren senitartekoak eta pertsibitzen zen bere hitzetan lasaitasun hori, ez? Berri honek eman dien lasaitasuna 50 urte dira. 50 urte dira rekonozitzeko efektibamente errepresio politiko bat jaso zutela, epaiketa, bermerik gabeko epaiketa bat izan zutela, eta gainera giza eskubideen vulnerazio larrien biktima izan zirela, eta frankismoaren biktima izan zirela, ez? Eta uste errekonozimendua oso beharrezkoa dela, eta importantea dela, ez bakarrik sendiarentzat, termino sozialetan eta politikoetan oso importantea dela, baina burura etorri zaizkit baita ere, udara honetan Txiki eta Otaegiren familiek ere entzun behar izan dituztenak, ez? Beraien fusilamenduen 50 urten burura, entzun behar izan direnak, eta bizi izan duten rebiktimizazio hori, ez? Batez ere, EAJak eta PSek egin dituzten adierazpenen arira, eta beraiek egindako azaldutako mina ere gogoan izan dute gaur goizean honen bueltan entzuten aritu naizenean, ez? Eta horregatik uste dut importantea dela rekonozimendu hau, eta rekonozimendu horretatik biktima hauek aitortzea eta errespetatzea importantea iruditzen zait. Eta horrelako momentuak, bizi ditugun momentuak zeintzuk diren kontuan izan da, uste dut dagoeneko ez dagoela herri honetan Txiki eta Otaegi erreferente antifasistak eta antifrankistak direla onartu ezin duenik. Familiak aipatzen zuten ere bai, aitortza honek atea zabaltzen diola kaso, giza eskubideen urraketen biktima gehiagoren aitortzari, baina horretarako borondatea ikusten duzu, Txiki eta Otaegiren kasuan 50 urte behar izan dira, nahiz eta izen oso simboliko, oso mediatikoak izan ziren, beste batzuen kasuan aurrera ateratzeko borondatea ikusten duzu. Nik uste dut importantea dela rekonozimendu horiei atea irekitzea,
baino egia da, estatuko biktimen errekonozimenduan urrats asko geratzen direla emateko, ez dela borondaterik egon urtetan, eta bigarren mailako biktima bestela sentitu izan dira beraiek, horrela aitortu izan dute, eta zentzu horretan ere uste dut hor urratsak ematea ezinbesteko dela memoria osoaren eraikuntzan eta elkarbizitzaren eraikuntzan. Zinbestean, aste honetan oraindik ere zer esana eman duen beste gai bati buruz ere galdetu nahi ez dut, Imanol Pardales lehendakariak ernaik egindako ekimen horien gainean ere hitz egin baitu, lehendakariak berak esaten zuen, ez dela onargarria EH Bilduk horrelakoen aurrean eskuak garbitzea, bereziki ernaik Alderdi Popularraren aurkako erasoren ostean, bere egoitzaren aurkako erasoren ostean. Horrelakoak entzun da, sentitu duzu beharra edo aztertu duzu zerbait gehiago esatea gai honi buruz? Bueno, niri nahiko deigarri egiten zait, eta esan behar dut triste ere iruditzen zaitela foro ekonomiko batean lehendakariaren mezua hau izatea. Gazteen inguruan termino hauetan aritzea, eta Euskal Herria Bilduren inguruan ere termino hauetan aritzea. Iruditzen zait, badala tristea. Uste dut Euskal Herria Bilduk oso era argian eta oso era irmoan azaldu duela zein den bere posizioa. Oso era argian hitz egin dugu. Normalean egiten dugun bezala, ezta? Eta uste dut gainera, zentzu honetan, komeni dala beti gauzei duten garrantzia kendu gabe, gauzak ere bere dimensioan jartzea edo bere neurrian jartzean. Eta esango nuke gainera, arinkeriak eta hiperboleak olako kontuetan ere ez direla egokiak. Ze bat olako hiperbolean aritzen danean, zenbait gertakarik izan duten sordina ere agerian geratzen da, ez? Eta nik ikusten dudana da, 11 egun, 10 egun inguru damakigula pintaketa batzuen inguruan hitz egiten, baina ez da lerrobururik ireki, ez da lehendakariaren posizionamendurik egon, adibidez, Durangon, zinegotzi batek, Arnaldo Otegiren kontra botatakoak botata gero, eta Euskal Herria Bilduren ilegalizazio eskatuta gero. Are gehiago, zinegotzi horren reprobazio eskatu da, EAJak eta PSek reprobazio horren kontra bozkatu dute, eta ez da inolako azalpen eskerik egon horien inguruan, ez? Edozein kasutan, nik gaur oso argi esango dut gauza bat, eta da, gai honen inguruan hitz egiten jarraitu nahi duenak, jarraitu dezala, jarraitu beharko du monologo batean, ze Euskal Herria Bilduk ez du gai honen inguruan hitz egiten jarraituko, ez dugu lokatzetan jarraituko, guk hitz egingo dugu etxebizitzaren lege horrek suposatzen dituen ondorioetaz, hitz egingo dugu gazteek emantzipatzeko dituzten arazoetaz, hitz egingo dugu prekarizazioa normalizatzen ari dela gure herrian eta horrek dituen ondorioaz, hitz egingo dugu zaintza sistemaren publifikazio beharraz, hitz egingo dugu benetan herri honetan dauden kezka horien inguruan. Eta dakat susmo bat eta ziurtasun bat. Eta nire susmoa da, ez ditugula datozen 10 egunak pasako, Andoni Ortuzarren lan berriari buruz hitz egiten. Ez dut uste horrek irekiko dituen olako editorialak, ez dakit, baina esango nuke lehendakariaren adierazpenik ere ez dela egongo horren inguruan, susmo hori daukat, nahiko zertezarekin. Eta zinez uste dut, ate birakari horrek, fitxaketa horrek, horren bueltan sortzen duen horrek gure sistema politikoari askoz eragin negatiboa egiten diola, eta ustet bizi dugun krisi demokratikoan eta herritarrek politikarekiko duten deskonfiantza eta urruntze horretan, ate birakarien eta entxufismoen kontu honek eragin askoz negatiboagoa duela, ernaien beste pintaketa horiek baino, ez? Eta gainera, metatzen ari diren kasuak dira. Andoni Ortuzar, Arantxa Tapia, Gotzone Sagardui, eta uste dut inork ez duela pentsatuko, beraiek politikan aritu izateak ez duela zerikusirik fitxaketa horietan. Baina, agian susmoa bakarrik da, eta benetan hemen ematen da iraultza bat, eta hasten gera benetan gauza hori buruz hitz egiten, baita ere etxe honetan ere, ze benetan gure sistema politikoari asko eragiten dioten gauzak dira, oso negatiboki eragiten dioten gauzak dira, eta herritarrek politikarekiko duten deskonfiantzan
eragin negatibo izugarria dute. Urte bukaerara hurbiltzen ari gara, estatus berriari buruz ere galdetu nahi dizut, Aitor Estebanek aipatu baitzuen duela egun batzuk, une erabakigarria dela negoziazioetan ikusteko ea merezi duen ala ez elkarrizketa hauekin jarraitzea. Puntu hauetan, EH Bilduren aurretik merezi du elkarrizketekin jarraitzea. Bueno, guretzako guk esan dugu, ez, hau dela gai funtsesko bat, eta esango nuke egunerokotasunak erakusten digula, egunerokotasunak, baita euskararen inguruan bizitzen ari geran oldarraldiak ere, behar dugula, ez? Behar dugula burujabetasuna eta behar dugula burujabetasun hori herri honek aurrera egiteko palanka moduan. Eta hortan, estatus politiko berriaren eztabaida mugarri dela, herri hau askotan esan dugu, rotonda batean dabil bueltak azkeneko urte hauetan, eta rotonda horretatik ateratzeko behar dugu. Behar dugu estatus politikoak suposatzen duen erramienta hori. Eta horregatik guretzako garrantzitsuak diren zerak dira, hizketaldiak dira, eta horrek suposatzen duen garrantziangatik eta gaiak duen ardurangatik, beti esaten dugun bezala, momentu honek eskatzen duena da lan asko, eta bueno, soinu edo zarata gutxi, eta horregatik guk jarraituko dugu lanean, hori gauzatu dudani. Amaitu horretik Madrilen gertatzen ari denari buruz ere galdetu nahiko nizuke, bertan bai sekulako soinua izan du azken orduotan ukoren azken txostenak, gero eta gehiago dira ustelkeria kasuak, PSOEren inguruan daudenak, Pedro Sánchezek agerraldia egingo du astelenean, nola ikusten ari zarete? Guztia egia da, kezkagarria da, ateratzen den guztia, eta kezkagarria da, Madrideko giro oroar oso kezkagarria da. Euskal Herria Bildu bezalako koalizio batentzat horrelako gertakariak, susmoak eta horrelakoak oso larriak dira. Gu zerbait baldin bagera eredugarritasunaren eta horrelako ustelkeria kasuen aurrean zero tolerantziaren referentea edo relevantzia, ez? Guk bukarro esan dezakegu, guk ez dugula ustelkeria kasurik gurean, ez? Eta esan daiteke, segurazki, alderdi gutxienetakoa ez bagera bakarra izango gera horrelako afirmazio potolo bat egin dezakegunak, ez? Eta horrek ematen digu tamaina larritasunaren inguruan, ez? Gu ustelkeriaren kontrako zera horretan gure tolerantzia maila zero da, horren aurkako bermea gara, eta desde luego horrela arituko gara honetan ere, eta uste dugu Madriden gertatzen den guzti hau, argitu egin behar dela, muturreraino argitu behar dela, ez? Begira, gaur hori entzuten ari nitzela, gogoratzen ari nitzan baita ere, Nafarroan ikerketa batzorde horretan, gure kide Irati Jimenezek ere egiten duela, ze hori batzorde hori presiditzen ari da, eta izugarrizko lana egiten ari dira, han gertatutako edo dauden zantzuak eta argitu ahal izateko, herritarrei ere informazio guztia emateko, eta egiten ari gara lana oso era serioan, oso era zintzoan, muturreraino gauzak aztertzen, eta uste dut hori izan behar duela bidea ere Madriden, ez? Baina gira da, ez dakitez, egunero dala zaparrada bat, eta oso zaila dala, zurrunbilo horretatik, zerbait argi ateratzea, ez? Baina, uste dut, ateratzen den guzti hau argitu egin beharko dela, muturreraino argitu behar dela, eta desde luego Euskal Herria Bildu oso irmoa izango da honekin, zero tolerantzia izango dugula ustelkeria kasuekin, orain arte izan dugun bestela. Dela, Kortajarena EH Bilduren bozeramailea Eusko Legebiltzarrean, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei eskerrak. Eta ordu honetan hasierain bat aurrekontu saioei begira gaude? Bai, noski, eta esan beharra dago Arabako aurrekontuen negoziazioak bide honetik doazela. Adinekoen egoitza pribatuetako